Bueno, arratsaldeon. Gaurkoan esplikatuko dut nola kalendar bidez geletan ditugun errekurtso edo makinak nola erreserbatu behar ditugun. Vale? Orduan, entortzen gera Google, Chrome, janago txikituta nire IR-arekin, hemen ikusten da bezala, IR azabaleta, bakoitzak IK izan daiteke edo IR edo nahi dezutena, irakasle bezala edo ikasle bezala berdin du, entortzen naizonea, kalendarren eta horren ikusten dezute hemen daudela makinak selekzionatuta. Vale? Hemen honen gainean jartzen baldin manaiz, da grisau, dala Ibarmia, hemen azpikaldean jartzen duen bezala, Ibarmia, bai? Edo Moriseki, edo CMZ, edo irude inprimagailua. Vale? Errekurtso hau daude sortutak eta baita ere badaude beste edifizio batzutan beste errekurtso batzuk sortuta. Kalendari hauek nola sortu edo nola ateratzen diten hemen hauek hemen ikusi ahal izateko egiten dut hemen gehi ikurrari eman, hemen explorar recursos eta hemen ditut edifizio guztiak, vale? Eraikina, vale? Dala edifizio berria 4.0 delako edifizio hori, badauka kondia, zoler eta zerra. Zerra behar baldin badet, hemen aukeratzen dut, eta kondia behar baldin badet, hemen aukeratzen dut, vale? Eta hemen atzerak ematen dioten momentuan, ateratzen zaizkit. Zerra eta kondia. Baina grisa eta grisa ezai gustatzen, hori eta hori ezai gustatzen, pues hemen jarriko diot, berde hau. Eta hemen jarriko diot, hemen 3 puntu eman da, moratu, vale? Orduan, ostiralean pentsatu, hemen makina honen ondoren, beharko de zerra. Makina honetarako behar de zerra eta moztu behar de piezak. Guazen sortzera, ezta? Behar hori dauka zerrarena, zerra sortu behar dut, zerra sartu behar dut, eta zer hori bertan jarri nik erreserbatzeko, nik erabiltzeko, vale? Etortzen nahi zonea, esaten diot, gorde nahi detela, baina gorde izan barrean, más opciones. Más opciones, 12-atikan. Ordu batetara, pentsatzen dut, moztuko detela. Vale? Orduan, pieza moztu. Izan daiteke tekaguneari lotuta, edo zubilan. Ez dakit, vale? Barkatu. Bai ama, etortzen naiz. Bueno, nola hartu rekurso hori eta gorde. Etortzen naiz aletara, hemen daukat eraikuntza, eraikina, eta daukat zerra. Bordun hartzen eta zerra. Zerra ja, nik dauka gordea. Guardar ematen duten momentuan, hemen zerra dago, txoen pixka bat eta evento guardado, hemen azalduko da zerra. Orduan zerra aterako da horiaz, bai? Ikusten duzue, markatu. Hau ateratzen da horiz. Vale? Orduan, hori ez zaizurela gustatzen? Hau bai, ez, hemendikan aldatu ezakezue. Vale? Orduan, nik daukat reservatua. Bi azaltzen dira zerratikan hemen bezala, nik reservatu detelako makina hori. Beste pertsona batek reservatzen baldin badu zerra beste momentu batean, hemen azalduko da. Ematen baldin badu gainean, Juan Mari Jurra mendik dauka hartuta makina hori. Orduan, bihar osteguna, goizeko 10 erditatikan, gabeko 10 arte, dauka berak hartuta makina hori. Vale? Orduan, nik ezin dut borratu, ezin dut kendu. Nereak bai. Nereak jartzen naiz hemen gainean, eta borratzeko aukera daukat. Edo jartzen naiz hemen gainean, eta borratzeko aukera daukat. Vale? Orduan, ikusi ez dute desagertu dela, denbora pixka bat behar dut, eta desagertzen da. Vale? Orduan da, sortu eta enkargatzeko, eta guk enkargatzeko gure makina, gu behar dugun makin hori. Vale? Espero lagungarri izatea eta besterik gabe.